Gaurko bideoan tabulazioa landuko ditugu. Horretarako lehenik eta behin tabulazioak zer diren azalduko dut eta ondoren berain erabilera egokia. Tabulazioak erregla honetan topatzen ditugun T antzeko hauek dira, alderantziz dauden T hauek. Eta adierazten duena da, tekladuko tabulazio botoia esakatzean, hau da, Q ondoan dagoen botoia esakatzean, kurtsora zenbat aurreratukoen. Hau da, orain klik egitu bat diot, 1,25 joango da. Berriro egitu bat dut, 2,5. Eta horrela, tabulazio guztiekin. Horiek dira LibreOffice Writerrek defektuz dituen tabulazioak, baina horrek ez du esan nahi tabulazioa bakarrik erabili daitezkela. Hortarako, nik erreglaren gainean klik egiten badut tabulazio berria sortu ditzazket. Adibidez, 4 zentimetroan tabulazioa sortuko dut, fijatzen bazarete ez dut justu existitzen baten gainean egin, nahi duan lekuan sortu daiteke, eta hori egiterakoan aurrekoa eta horren arteko guztiak ezabatzen dira. Hau da, lehenengoan hau idazten badut, horraino joango da. Berriro beste bat sortza dut 10. puntuan adibidez, tarteko guztia desagertuko zaizkit. Eta azkenik beste bat sortza dut hemen, tarteko guztiak. Ikusten duzuen bezala, kasu honetan, lerro honetan 4 puntu izango nituen. Eta hurrengo lerrora pasatzen ba naiz ere, jauzia egiten badut, 4 horiek existitzen jarrituko dute. Nik 3 sortu ditut, baina lehenengoarekin 4. Tabulazioekin jarraituz, hemen ikusten duzuen bezala L moduko bada. L horrek adierazten duena da, ezkerretik eskuinera idazten duela. Hau da, nik hemen idazten badut, hortik ara idatzeko du. Xaguarekin, eskubikoterekin klik egiten badut, eskuineran jartze badut, alderantziz, hortik ara egingo du. Erdian jartze dut aldiz, erdian, eta dezimala, orain azalduko dut dezimala zer den, adibidez. 175,543 zenbakia sartzen badut, eta nik tabulazio dezimalizatzen nahi dudala esaten badut, dezimala alineatuko da horra, eta hortik aurrera dauden zenbaki guztiak gara joango dira, eta beste guztiak beste aldera. Bale? Nik orain, jatetxe bateko faktura bat egingo dut. Hortarako, lehenik eta behin, zutabeen edo nik erabiliko duten izenburua sartuko dut. Bale? Kopurua jakin nahiko dut lehenik eta behin, ondoren kontzeptua edo produktua, ikusten duzu hau erdian dagoenez, pilatu egite zaitela, orduan ezkerrean jarriko dut. Bale. Berriro tabulazio botoia sakatu, eta prezioa unitateko. Hau ere, pilatuta galditzen zait. Beraz, 11,5 eramango dut adibidez. Eta azkenik, prezioa guztira. Bale? Hau ere, ona emango dut adibidez. Orduan, intro sakatzen urrungo lerroa joango naiz. Nik, hau izen buruan ez, espazio doble utziko dut. Orduan, kopurua, adibidez. 2, kroketa, razio, bakoitzak 7 euro, guztira 14 euro. Urrongoa 3 entxalada. Bakoitzak, markatu, 4 jarriko ditut, 4 entxalada. Bakoitzak 6 euro, guztira 24 euro. Urrongo gauza, 4 hoi asko, bakoitzak 5 euro, guztira 20 euro. Zenbaki osoekin ari naiz, gero kalkulokituko horrein erraso izateko. Azkenik, 4 gazta tarta, bakoitzak 3 euro, guztira 12 euro izango dira. Bale, ikusten zuen, jada, menu honetan jantena apuntatu dudala. Niri iruditza bazait adibidez honek ezkerrerago joan beharko lukela, egin behar dudana da, dena aukeratu eta ezkerrera mugitu. Zergatik dena? Bakarra mugitza badut, adibidez, hola nagoela mugitzen hasten banaiz, konturatu gabe, hau mugituko dut, eta lerro mugituko zait. Baina gero, denei aldaketa bat egin nahi badiet, desagertu egite zaizkin sortutako tabulazioak. Zergatik, hauek balore badutelako eta honek beste bat. Orduan berak ez dak izen aukeratu behar den. Horregatik, komenigarria beti aldaketak egiteko garaian dena batera aukeratzea. Bale?
ikusten duzu, lau izan beharran 3 erdira eran man nahi badut, eta hau horregon beharran 12an, vale? Eta hau 16 erdian, dena aukeratuta mugitza dela egokia. Orain, baturak egingo ditut, guztira zenbaden jakiteko, vale? Hemen egin dezakedana da, adibidez, guztira ez ditut behar kopuruak bakargan prezio bat izango da, orduan. Tabulazio hau ezabatu ezaket. Hortarako, modu egokiena, formatua, paragrafoa, eta tabulazioak atalera joatea da. Eta zein ezabatu nahi dut, 3,49 zentimetroan dagoena. Orduan, hori aukeratzen dut, eta ezabatu. Kontutan hartu, zein dagoen aukeratuta, bestela nahi ez dugun bat ezabatuko dugu. Hemen ikusten duzu aukera gehiago ere badaudela, orain txazalduko ditut. Ezabatuko dut, orduan, klik egiterakoan noraino joango da, onaino joango da. Vale? Nik apuntatuko dut hemen, zer nahi dut idatzi. Guztira. Guztira zen bada, 70 euro. Oso ondo. Ondoren, bez. 8 jarri gut, ez dakit horrela den, baina 8. Orduan zen bada, 5,6 euro. Ikusten baduzue, kasu honetan, 10 dut, beraz, koma alineatzen da. Azkenik, guztira, bez barne. Zenbat izango zen, 75,6 euro. Vale? Esan daiteke jada maituta dagoela, baina tabulazio beste aukera batzuk ere eskaintzen dituzte. Adibidez, tarte hauek betetzea. Zuetako askok egingo zenuten, ziur, 2 eta kroketaren arteko tartea puntuz bete nahi badut, tekladutik puntua sartzen hasi. Baina hori egiten badugu, gero lerro guztiak ez zaizkigu berdin geratzen. Hortarako, tabulazioa da aukera hori eskaintzen digute. Adibidez, 4 zati hauei, 4 lerro hauei barkatu, puntua jarriko dizkiet tarte guzti hauetan. Nola egingo dut hori? Formatua, paragrafoaren barruan tabulazioetara joango naiz. Eta esango dut, zer nahi dut? Tabulazio hauen artean, betetzeko karaktere bat jarriko diot. Hemen mota ikusten duzu hau lehen aukeratu dana da, eskubean, ezkerrean, guen betetzeko karakterez ari naiz. Adibidez, bete nahiko ditut puntuekin, 0 eta 3,49 artea. 3 eta 12 artea puntuekin. Eta hori puntuekin. Orduan, ados ematen dio danean, dena puntuz betekon da. Ikusten duzue, nik ez ditu dala puntuak idatzi. Are gehiago, orain, zenbaki hau luzatzen badut, berak ezabatzen dizkit puntuak. Horretarako dago asmatua, hau ez dugu tekladutik sartu behar. 2 hauetan aldiz, adibidez, formatua, paragrafoa, hasiera eta 12 artean ez dute zer sartu nahi, baina 12 eta 51 artean marratxo bat sartuko dut. Bai? Eta guztira bezbarne honetan berdina. Lehen ere aukeratu nezaken, baina ikusteko zatika ere egin daitekela. Arte honetan, marra, jaken nagoen, bestat aukeratuko, marra. Orduan ikusten duzue, tabulazioak zaukera eskaintzen dituzten. Zue beti kontutan hartu, lerro guztie tabulazio berdinak erabili behar baituzte, aldaketak egiterakoan dena aukeratzeko. Bestetik, ondo zehaztu ze aldeetara idatzi nahi dugun, ezkerretik eskuinera, eskuinetik ezkerrera, dezimala, edo ze motatako tabulazioa nahi dugun. Nik uste, ulertuko zela gutxienez tabulazioen kontzeptua zein den, eta gero egia esan nahiko arazo ematen dituzte tabulazioek, ez berez gaizki egin daudelako, baizik eta gu ez gaudelako dituta eta aldaketak egiterako garaian ez ditugulako ondo egiten, baina kontzeptua ondo ulertuz gero eta aldaketak egin behar diran bezala eginez gero, oso interesgarria tabulazioen erabilera. Eta gogoratu, tabulazioak ez direla erabiltzen paragrafoetako hasierako koska egiteko. Batzuk horrela egiten dugu, baina ez da horretarako. Horretarako existitzen dira paragrafoetako koska edo sangriak. Beraz, tabulazioak horrelako gauzak egiteko erabiltzen dira. Besterik gabe, ondo izan.